Galdakoko Beke auzoan egin ditu gaur arratsaldean Guardia Zibilak miak eta gehiago. Tomas Madina Etxebarriaren senitartekoen baserria arakatu dute, atxilotua bertan izan da. Tomas Madina atera dutenean, atxilotuak bizilagunen babesa jaso du. Galdakoko bere etxean atxilotu du goizaldean Guardia Zibilak Tomas Madina Etxebarria. Barne Ministerioaren hitzetan etako kide legala da, alegia poliziak fitxatu gabea. Galdakako etxea eta bere autoa arakatu dituzte. Guardia Zibilak miaketa gehiago egin ditu Bilbon Lagunaro aseguru etxean bertan egiten du lan Tomas Madinak peritu gisa. Etako Otazoa taldeko kide izatea leporatzen diote. Espainiako Barne Ministerioak dioenez etak agindu eman zion 2010 urtean orduko lehendakaria Patxi López eta Herrizaingo sailburua Rodolfo Ares tiroz hiltzeko. Poliziak dio atentatua etzela egin, arma etzelako bere eskuetara iritsi. Rodolfo Aresek ohar batean bere poza agertu du, etak hilketak egiten zituen garai beltza atzean geratu delako. Sorturen ustez, bake eta konponbidearen aurkakoa da atxiloketa. Guardia Zibilak agenda propioa dauka bakearen aurka eta Espainiako botere judizialaren zein PP eta PSOE alderdien sostenguarekin gauzatzen du. Amaiurreko ordezkariak Espainiako herri defendatzailearekin batzartu dira, Madina inkomunikazio egoeratik atera dezaten eskatzeko